etorriak Flop Kultura musika saiora. Gaurkoan gurekin artista berezi bat izango dugu, bera kontatuko digu bere estilo berria, bere musika berria. Melomanian bidaia. Bai, hemen entzun dezakegu pixka bat. Hola, estilo berezi bat, hola pixkat, modernoa. Oso arrotza guretzat, bai gara oso klasizistak. Ego nahiz epsa entzuten. Ja, niri me encantaría programatzetea como musika, cinema edo denerakoren inguruan como hola iluna eta... Egin genuen pixka bat hori zinema saioan. Baina intensoago, rollo, galdetu gonbidatuari en plan. Entzun behar duzu epsa. Ez da, hain parodikoki horrela. Me encanta. Eta gainera da irratsaio bat, orduan 3 minuturo jarri behar dute abesti bat, eta beti dira como una cara B de los años 60 de alguien, en plan, con un arreglo. Egiten dute, como especial no sé cuantos, orain abilen zuten especial en plan travesti, baina dago especial musical, eta da literalmente tipo bat, esaten duela, gaur ekarri dat, jamaikar bossa nova selekzio bat, eta entzungo dugu osua. Zer moduz especial... EPT? Bai. Oso ongi. Bai. Oso ongi. Zen cirko, no? Ez que egin dituzte, como bi direla festa generalean, EPT, eta gero hasi dira egiten gauzak konkretuki. Adibidez, claro, gero honek devaluatu zuen nau 2012 nondik. Vale, gero, EPT da... En plan travesti festa bat, gertatu zena Madrilen, eta da bitzate, ez dakit 3 urte iraun zuen festa horri ateratzen zukua, baino hasta la muerte, eta 2012 nondikan igotzen dute, eta da bitzate egiten programa bereziak birpasatzen saio bakoitza, eta orain nago batean dela el concurso de canción ligera moderna. Bale, aterazten liburu bat... Bai. Bilatzen ari garela. Mesedez, bilatzen ari gara liburu hori. Bai. Norbaitek baldin badu, norbaitek ezagutzen badu norbait daukala la verdadera historia de En Plan Travesti, erosi nahi dugu. Horixe bera. Mesedez. Eta mesedez bidali. Eta hau izan da pixka bat gure momentu parodiko radiofonikoa, nik daukot gai oso tonto bat hasieran komentatzeko, edo ez dakit zeuk komentatu nahi dezun zerbaitza, igual daukotu zire serioagoa. Ez. Vale. Nahi ez egin tontakeria oso ligero eta oso libiano baten inguruan, baina usteot badela eduki radiofoniko bastante ona. Daude, bizitza hontan, hainbat konbentzio sozial, nik ez ditudenak partekatzen. Nola zuk aspelori jarrita? Gaizki, ez daukot buru erraldoi bat. Eta ze konbentzio ez dituzu? Bat da tokietan kaka egitea. En plan, komunean. Vale. Baina, en plan, zure etxetik kanpo. Jendiak ditu kristoneko rentzillak eta reiertak eta doluak eta minak honekin. Zuzare pupxai? Ez, orain ja ez. Nik ere generorekin bezala prozesu bat izan dut. Bidai bat! Trantzizionatu dut. Bai. Eta orain ja kakagin ezaket, ia edozin lekutan. Ai, zoragarri. Nik uste dut naizela Euskal Herria Irratiko estudioan kakagaien egin duen pertsona. Pues hemen ez duke kakairik egingo, ze hemen estudioan da como... Imaginatu ez, bulego bat, pues, bere mailak, ordenagailuak, no seke, eta ondoan, karton plumazko ate bat. Kartulina bat, eta hor komuna, rollo, pero ondoan. Eta nago ni beste aldean horrela. Imalok, Osea, imaginatzen dut hor, Peio bere eserlekuan ordenagailuan eta repente, como a 30 centímetros, osea, Bibra goiten du pantaiak. Bai. Wow. Ez naiz bat ere pupxai, eta berdin zait. Eta nire bigarren konbenio soziala. Bai, ez dut hori dela... Maskulinidadea. Bai. Beti da, patriarkatuan bizi gara, me cago en la calle. Bigarren konbentzioa, eta bebai da maskulinidadea, ze badakit eta guk euki genuen oso elkarrizketa polit bat honen inguruan, dela platerreko azkenengo patata jatea. Edo azkenengo kroketa. Horitak iten beste maskulinitatea edo zer un karadura, Baina, zergaitik da edukazio honekoa ustea janaria platerrean? Ez ustea janaria platera, baina como baldima gaude 10 pertsona, no, pues, jo que se, anork nahi duen azkena, o jo que se. Baina nik horrekin ez dut katain beste arazo, Esan? Nire arazoa da. Kontabitzulo de la patata? Bai. Venga. Nik usten dudanean azkeneko patata bat nire plateran. Zen nahi dut. Ui. Zen nahi dut, azkeneko mokadua izatea, patata hori. Eta zuk, zure aurpegi guztiarekin hartzen diazu nire patata, nire plateretik, eta jaten duzu. Hau behin gertatu zen. Eta ez dut azten. Behin gertatu zen, eratu nuen azkenengo patata plateretik. Baino... Hode para gauza zitu alaino izazten bat da hori. Eta bestea? Bertzea da, irabazi...
Ezin dozu esan hori erratzean. Ez, bale. Vale. Behin egin nion txiste oso harregarri bat eta betirako jarraituko nau nire eriotzar arte. Bueno. Baina, bueno, bai, nire bikoteak gorroto nau. Orain fango gare gure. Bale, itxoin, orain nik, jazta, hori zen guztia. Bai. Nik badago konbentzio bat ez dudan ulertzen. Eta dira, las rastas. Baina hori ez da konbentzio. Hori uste dut dela bastante misunderstood generalean. Tu, ez dut ulertzen. Vale. Ez dut ulertzen, osea... Badakate haien tema. Bai. Calypso la bruja del mar. Neiz. Da ikusi dudan pertsona bakarra rastekin ondion guapa. Ez ezkiz gustatzen bat. No, ez da gustatzea edo ez gustatzea. En plan hori da gauza bat, baina die... Usteot, gustatzea edo ez gustatzea baino gehiago, badagoela oso modu distingible bat, non rasta batzuk dauden ondo egin eta beste batzuk ez. Zer daude batzuk diela como istripu bat. Badakitzu, en plan Jay-Z. Ez ezkiz gustatzen. Jay-Z, hori ez da bat ere. Eta orain, como lotzea rastak eta hipismoa... Zer? Txakurra eta xirula, lotzea bezala? No soporto. Vale. Osea, ez du soportatzen. Zergatik? Baina zein da zure alegatoa? Rastak ez direla jipeak? Ez ezkiz dara gustatzen. Eta orain, como que, ezki hipismoa gorrotatzen dut, no? Eta gehien bat zarenean, como... pertsona dirudun bat erosten duena una autocaravana, eta hipismo, eta egite ditut rastak, eta no seke. Escuchamos y agradecemos. Ez que nintzen haietan pentsatzen, baina ez haien gandik bakarrik, Ba, ode beste asko, baina... No soporto, ya está. Vale, eta gaur ekarri dugu persona hippie. Eta bez ergatik ez ditu gauza dauek. Zegero jendea da publikamente homofoba, eta ez dago arazorik, osea, odio a los gays, no pasa nada. Eta xenofoba, eta dena, eta gugitzen dugu esan que odio a los hippies. Odio a los hippies. Bai, baina jendia bada bastante publikamente hippiefoba, nik uste dut. Eta gutxiegi. Bai. Nere ustez. Gehiago izan bargara. Zua dakitu jendia dela mikofoba, bai. Zer da hori? Hori da, perra txikuen aurkako joera bat. Poste naiz. Miguel Agnesek desarrollatu zuena bere azkenengo programan dela, estatu mailan badaudela herri mikofoboak eta herri mikofiloak, eta Euskal Herria herri mikofilo bat da. Ba bai. Horregatik duko guain beste perra txikoaren kultura. Love them. Ba beira. Eta behin hau esan da. Etorriko da perre txiko zoragarri bat. Gure estudiora bere musika berriari buruz egitera, txalo bero bat, alaientzat! Wow! Mercedes! Kaixo dieta. Eskerrik asko hemen etortzeagatik. Pues egia da ere bai. Me ha encantado alegato anti-hippie. Bai. Super a favor. Eta alegato pro-kagar. Baita. Sare pup xai? Gero zagutxigo. Sare pup forward. Bastante. Vale. Bai. Eta guai da, como, honi buruz egitea, nina baritu dut, como, gero eta gehiago egiten dut lagunekin ento lo que sea, eta, jo que sé, beste gona gonitzen etxurral batean, era como, me voy a cagar. Denak. Total. Baina, adibidez, festan atatzea den toki baten. Yes. Bai, no? No me puedes parar. Depende, no. Bai. Nola da, ni ez nago hemen zurekin sartuta, zu zaude hemen nirekin sartuta. Bueno, norbaitekin komunea sartze batzea, esatezu? No, esaten Niko inde, tenera izpakin hola. Ez da diskoteka arazo bat niretzat. Ni naiz arazo bat diskoteka niretzat, hori esan nahi dut. Niri txin naiz paper bat hartu eta pixkat erretzea. Hori hona da, hori hona da usaiarentzat, bai. Nahi. Justo parrandan ateratzen zaden tokian, nik uste dut usaina dela ja una batalla perdida. Antes de empezar. Hombre, gau hasieran balin bada, da palo. Ni baizu ez limite jartzen dut. Komuna hauek txosnero direla como plastikozkoak. Horrez. Horrez bueno, nik festivaletan indet. Bai. Bueno, ni festivaletan ere no te queda otra, no? Hori da, bai. Ni badakitzu nun jartzen dut benetan muga eta inoiz ez dut egingo mendian. Nik mendian, bai. Nik indet, bai. Mendin ez, ondartza baten, behin. Hori, ni environment... Environment ez dut egiten, ez dut hori lantzen. Igual noiz bai egindet, porque no me ha quedado otra. Pero nola egin dezakizu ez da legato eta gero esan mendian ez duzula kagiri. Ja, ze pasatzea mendiak. Behar ditut paretak. Plastikozko komunetan, festivaletan, behar ditut paretak. Pupxai? Osea, la más pupxai ordu. Ez, porque berdin zaitiztea kartulinazko pared bat hemen estudiokoa bezala, baina ez dut nahi egin irekian. Baina ez bakit dago inor. Baina izan barun, mendian ez Pues igual daude sugandileak eta gauzak. Bueno. Eta etorri dira nire ipurdi goztoaren bila. Whatever. Ke? Mendian emate guzta gauza, barkatu. No, dau beste arazo bat, egon behar nahi kuklillas.
Suspensio muskular. Baina ongi egiten da, berez postura naturala da. Bai, baina naturala bai da arropa gabe fatia, eta ni ez noia arropa. Baina ongi ateratzen da, como... Hankutxik. Vale. Igual, Egin duzu inoiz papel. nire horizontiak espanditzen ditut honi asker. Bueno, Ez probatu. goaz inoiz mendira. Ja, oso seguro bana. Hondartza baten. Inoiz garbitu duzuek osto batekin. Uste dut noiz bait baina por emergentzia. Eske, Bai, igual behin, baino... Bai. Ez dago. Tamete digo, Gaizki. ni behin eta irista puntu bat esaten zula. Bueno, chica, pues, etxeraino iritsika gara tampoco es tanto, ¿no? O sea... Oberena. Es que, momentu batean diozu. Lantxoilla. Osto batekin, obeantxoilla bat, no? Ez osto batekin. Oberena. Bueno, Hor dago zerbait pro-LGBT baino ez dakit nola bilatu. En plan, badau txiste bat hor baina ez nahi lorkitzen. Orduan, gaur pues, kakaz gain. como buena fan de Kika Lorace, Kaka Lorace. Antxoilla en la Total, braguita, total. Bai. bezenez, bacteria en el ano. Ortiga en el ano. Ortiga en el ano. Nik argi daukat. Ai, ama. Beno. Bueno, alai, ez zuri buruz hitz egiten hasi baino lehen, betiko galdera, zuzer zara gehiago Kiki edo Boba. Ezagutzen dituzu Kiki eta Boba? Ez dituz ezautzen. Kiki eta Boba dira elementu hauek. Vale. Eta hasi bergara azaltzen kamaratik. Eta bai, eta da, como que psikologian esaten da, como que, zuk ez esan behizu Lehen da pertsona... bizi izendatu Kiki eta Boba honen bion artean. Izendatzeko gai zara. Hombre, ja esan dizkiazu, Kiki eta Bai, Boba, beti ezta? izan- Ja, sentitzen dut, baina eske ala da, pues mundu guztiak Txibada. argi dauka, no? Bai. Sin más, da, como bat zorrotzagoa, puntadunagoa, bertzea Vale. malguagoa, tal. Zu, Eh, zeinekin A izan ber, zara gehiago. bietatik nik uste pixka daukatela. Osea, Horrek ez du kanpoalden, ez du balio? Ez du balio. Ez que Bai, kanpotik balio naiz du, baina. kompletamente Kiki, baina barrutik berez naiz Boba. Esan zigun pasaden astean gauza bera, gure aurreko gonbidatuak, Bai. Pau Goienek. Ez que uste naizela euneko eunoi. Ja, bai. es que zatuzte como beltzez Beti noa jantzita eta no beltzez. seke, eta dirudi... Bai. Baina hori da pixka bat tendentzia majoritarioan. Zer niri beba esatu uste jendiak, niri zuk esatu uste en plan, gero zare De ser panfila bat. hipster. Bai, Ja, pues bai. menos mal, no? En plan, imagina una zela igual de txunga barrutik, kanpotik bezala. Claro. Bueno, baina gero dago jendeak nire ustez, eta nik adibidez, nire ustez... Gero kontrakoa baita. Bai, Osea, bai. kanpotik Nere Boba eta ustez. gero toma. Bai, eta adibidez okurritzen zait, jo que se, Raquel Torres. Todo minado. Damas Torresek hau bastante ezin da. Boba kanpotik, baina gero da nahiko Kiki. Egiten dau perfo bat, bai. Bai. Egiten dau Bera como efeminidadearen super perfo arrosa, bat, super bai. brilli, Ja. brilli, no sé qué, baina Bai. gero da. Luego Terraja cero la cara. bromas. Bai, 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 Ja, bai. claro. Adibidez, Egia adibide da. hona jarriot. Bai. Posta nahi, Esango Nei dio. asko pasatzea behintzat. Osea, jendeak gero zotzitela esatitera, ala, simajazea. Osea, Ja. beldurra emate zenian. Tan en plan, bueno. Tu, baina, Ja, eske hori... coping mekanismo Baina, a bat ver, da. hori Bai. izan didate hasta niri albinarekin, rollo. Ai, eske... Baizea. Tu, a que cero. Cero. Hori jendea da como tonta. Lisa. O sea, Claro. divina lo veo. Horregatik, Baina- nik ere, baina baina es que jendea da divina como... es la movida, ¿no? Baina jendearen, jendeak ikusten du pertsona bat, como mínimamente un poco... Ez dakit segura de sí misma, ez dakit... hori Literal egitza, segura de baino, sí misma, bai. Eta jendea ya en plan, no, es que no sé qué... Que va, si da Cero, super cero, ama ¿verdad? energía. ¿Verdad? Completamente. Nik uste dela pixka bat un poco chaser. Nahi, Ze, emakume polit batek te impone, uste dut badagoela como Ja. sesgo sensualista Ja, bat orde. ja. Ai, eske, ematen didazu inbeste beldo. eta como, de qué? Bai. No sé, ¿De no qué? lo veo, no lo Nik ere ez, veo. horregatik zero. Si naiz, Dena Rocha, Katy Perry, total. Katy Perry. Imagínate. Katy Perry. Qué movida. No diría, ¿eh? No diría. baino. Es que Aurreko betiko ikusi ironia un- da que a Katy Oragaga zuzare a Katy total. Bai. A Katy Oragaga da aukeratzeko zea hori? Bai. Bera da glifoba. Osa, ni naiz glifoba, bai, bera da Glin glifila. egizten atal bat zela, Katy Oragaga 2013an, Wow. egon zen como kriston lehiaketa aplaus eta roarren artean. Ah, Rollo, a ver, aplaus las 100%, mariconas, no sé. hombre, Por o sea, favor. mesedez, es que... A ver, ni Katy gracias coiteite, baina ya se le está Eso, derrapando un gracioso. poquito, Baina la ¿no? Katy lehengoa, 2010ak, 2000 Ja, abortzak. nahi grazite ziten. Bai, bai. Muy cringe godet. Bai, total. Super total, cringe, total. Muy sí, guai, bai, eh? bai, bai. Total. Eta eske behin izan genuen interkambio oso bardegarri bat, ondikan ez genuen YouTubeizatzen gure bizitza sua, baina bestela gauta egongo zan. Eta zen, zu esan zen idala, ze pop izar uste duzu, nahi zela, eta nik esan izun, Katy Perry, eta esan zidan, Daniel, nire bizitza sua, daramatza Lady Gaga kopiatzearen inguruan, eta esan zidan, bai, Katy Perry. Total. Bai, uste zue? A ver. Buah, ez dakit. Bera, mire esan nuen bera dela Bjork. Ya quisiera, ¿no? Nik uste dut que yo ya quisiera ser Bjork, bai. Baina, Total, a ver, evidentemente 100% mi movida, hitz bai. egiten ari gara como nor izango zinake, o sea, Bai. no, o sea, tampoco... Ja. Zu nori izango zinake, nori Es que ya aldatuko quisiera Bjork zenioke... total. Bai, Vale. Bjork, Bai, buah. Aldatuko zenioke garuna Bjorki? Uf, ez dut uste. Es que imaginatu, Ez, Orduan bakarrik gurozu el cloud. ez, bueno,
a ver, igual el catálogo artístico. Vale, hori bai. Eta el gusto. Eta Baina bere dirua. pentsatzeko modua izan behau. Bueno, dirua zakita inbeste. Ni ez A ber, ez. akumulatuta eukiko. Aurrekontua izango du, como bideoklipak eta portada horiek egiteko, no? Bai. Bueno, igual Bai. ditzen diete, no sé, ez dakit nola funtzionatzen duenik mundu honek. Ez du asko gastatuko nik uste. Ez. Nik imaginatzet egun Hombre, azkeneko bideoklipa da CGI. Egia da. Egia da. Ez da fan, estudiora, bez? Claro, Islandian egiten. ez da bere etxetik ateatzen. Ez que horregatik, nik uste bere etxetik ez dela ateatzen. Ja. Biziala kaseta den hor Reykjaviken, tan tranquila, Berena. eta ya So está. chill. The TV from the inside looks like a CD. Bai. Ez dut gorroto bihor, baina ez dut batere konektatzen bihorkekin. Zuzare bihorkista, benetan? Nire... A ver, ni naiz biorkista de los 90. Vale. Metele. O sea, Bjork gaztetan, super divertida, amiga de raperos, super... Yes. Bakizu nola, Jotzen, dantza paparazzi bat, bat. raperok dantzatzen en plan, ez daki nola izena, baina en plan, drilla nola dantzatzean, Bai. Bjorkek dantzatzen nola, en plan, salto que Berena. maten, Ai, honen. en los 90, o sea, es lo más. Eta zan beti un metxo bat bezala super ondo pasatzen bideoklipetan taola. Hori egia. Pilo bat ikustet, Big Time Sensualityn bideoklipa New Yorken intzutela, en plan, bea kamio baten gainen zutik dantzatzen, super divertida, ume bat bezala. Que maja. Muy fan de esa, baina gero ya... Es que ni Bjork irugarren diskotik aurrea... Ez que oin egiten La he du beti dejado. pixka bat... Odio decir esto, se da munduko kritikaik tontuena, baina egiten du beti pixka gauza bera. Bai. Bai. Ei, Ja. gero lana alri gustatzen jat. Ez Ja. que ni gertzen zait Bjorkekin, Lana Del Reyrekin gertzen den gauza bera, eta beste artista batzuekin gertzen den gauza bera, Mhm. dela, haiek interesan zaizkit, como pertsonaia bezala, no? Bai. Ja. Gustatzen Bai. zait bizigaren gizartean egotea Bjork, eta egotea Lana Del Rey, Noski. eta ematen diguten edukia, eta Bai. dena. Gero artistikoki, pues ez da nire te kikara, ez? Ez da nire Orduan, kikara. Ez da nire flop gauza. kulturaren kikara. Baino, gustatzen zait, como beren existentzia egotea. Total, Como total. pertsonaia hori existitzea gure star sistemean. Nei hoi Beyoncékin pasatzen zait pilo bat, en plan, Buah. ez zait barrua iristen. Baina daik, netzako Beyoncé ikustea da, ez dakit, hetero batentzako, ez Messi. dakit, Messi ikustea bezala, totalmente. Total. Eta Beyoncé bada bastante Messi, sobre todo azkenengo urte hauetan. bai, dibortzio kontentzioso hontik pasatzen. Total. Baina bai, niri bai gustatzen jat berak daukon teatro hau, ze bera Beyoncé beti dago ezenatoki baten gainean, como publikoaren gatik pena sentituko balu bezala. Badakitzu, dau Zuk beti uste? ezenatokian en plan, en plan, ze sorte dakatzuten ni ikustiana, ostia! Ja, Hori ja, gustatzen ja. jat Da, mordo es que dauka bat. pixka como jainko baten Dauko oso- esentzia oso- hori, Ja como- quisiera Rosalía. Da super faraona. Igual, no, bueno, porque badakizu ikusiko dugu, baina. gero Rosalía doia programa batera, eta egon behar da horrela. Ja, egia da. Ja. Egia da, Hori eta ez da Beyoncé batere ez da Nahi me da horrena. perezote, Nire Ni bai. saiatzen ez Rosalian entrevistak ez ikusten. Ez que Ja. gero, ateratzen Zenazka dazu ez dut abesti hartu hau, nahi. eta gero, I keep my phone in my boot. Hori da, Rosaliaren gauzaik gorrotara. Sí, edo izan duela eskupillotara ikasi nahi duela. Bai, que está todo muy bien. Ja, perfecto. Yo voy a clase de canto. Baina, en cambio, pero tengo que cuidar. Pasa un poco. Gero dago Beyoncé ez ditula elkarrizketak ematen, ja. Hori da, kuntu. Me encanta. Ez hori nik esan dudana da, faraona. Ze Maravilla. behin, Bai. Tyra Banksek insotzen historiako entrevistaik traketxena, ikusi duzute hau, Ez. da izugarria da, Tyra Banks esaten, you're Beyoncé, but you're, ez dakit nola da, en plan, ez da, joder, Sasha Fierce, okay, Masha Fierce, do you like mashed potatoes? Eta da, en plan, Slasha Fierce, did you get cut in your face? Dabil bere izena aldatzen momentu osan, eta horrek dira Tyra galdera Banks? guztiak. Bai, Wow, da, qué dau fuerte. YouTubeen hau, eta da en plan, Beyoncé, propinak usten dituzu, Slayonce, te gustan los gays. Eta galdera guztikola. Eta Beyoncé da en plan, Qué eta joan fuerte. egin nahi da. Neri me encanta elkarrizketa hau Beyoncérena esaten diotela. You are Beyoncé. Thank you. Thank you. Thank you. Hori oso guapo da. Porque dauko presentzia. hau. Me encanta, eta Ja. faltan botatzen dut ere. como- Beldurra Mateo, Bai, Hori bai, izugar. bai. Hori bai da, hori Albina ez, baina Ez, Beyoncé bai baina impone. Beyoncé sí que impone, Bai. o sea. Mm. Baina bai, eta ni faltan botatzen dut como que elkarrizketa hauek como de circo, ¿sabes? Slayonce. Ja. O sea, yo que sé, Lady Gaga Ja. ziotenean, noriztango zinateke egun batean, ilargia. No sé, como cirquismo hori, bai. como elkarrizketa Bai. horiek ez izatea, eta azken diskorako ze artista, chica, me la pela, o sea. Esan Ja. digute zakila daukatzula. Bueno, hori, Kontau. itzultzea hori, en plan. Oye, esan digute hermafrodita zarela, konta iguzu, Ja, no? bueno, es que Lady Gaga ize gauzak indizkieten. Baina ez Baina que Lady orain Gaga dabil, edo ezin, oso orain dabil guatzen. beste zirkuito bat dela, zuk hainbeste maite dezun nostalgia, Ai, dela pesada. Mia Odio. Goth, bere Odio, pelikula tío. berria aurkezten eta bere bost papelik ikonikoenak aztertzen. Mia Gothen karrera
3 urte daramatza. Ja. Osea, bukatzea ja nostalgia. Se acabó. Behar Nik ez ditugu, soportatzen ez da. behar ditugu gauza berriak, behar ditugu soinu berriak, behar ditugu letra berriak, behar dugu dena berria, porque ja nazkatuta nago, hartzea bestizar bat eta remix bat egitea, tio, jazte. Soinu Ongi egon da, disfrutatu dugu, move on. Es que recession indicator, Behar Literal. ditugu soinu berriak. Behar dugu, hori ez, behar dugu Crisálida, behar dugu. Oh, wow! Mesedes, Como konta la iguzu. mente. Ez que, nola lotu dudan, Konta iguzu alai, mesedes, zertan ez zure eskenengo proiektua Crisálida? Hori baino lehen igual konta duzu, nor da alai? Ala, ez dugu esan zirkoa nahi genula, por favor. Venga, pues... Konta iguzu, badakatzu sakila. Tengo tetas. Ai, hori egia da. No me toques las ¿Cómo tetas. meto la promo, nik ere? Gaur goixian, zenik egiten dut beti oso dokumentazio lan, latz bat, eta orduan gaur goixian irekidez zure profila. Oso ondo. Eta ikusi dut diska eta fanaz direkta a la tetas. Ose, dauka marketing Gainera, alemán. mayúsculas, o sea, Normal, letra normal. larriz. Claro, Oso ongi hombre. Tiran más que 2 carretas al final. Tetas. Completamente. Bai. Bueno, Orduan, zuk denbora daramazu... ¿A qué has venido? Pues bueno, tú me dirás. Zuk denbora daramazu musika egiten. Bai, Bai, ez asko, baina... Baina, baituzu... Bai. Eta zuk egiten zu zure musika propia, beste Bai. artistentzat ere musika... A ver, hoy ez duzu? eta inbeste egin. Kosteite zait pixkat, Bai. Porque me gusta un poco el control creativo. Vale. Bai, pixka control freak naiz. A ber, ta gero, nik uste dena ipasatzen zaigula. Gure arte asko gustatzen zaigu, baina gero beste batuntzako egin behar deunen, Ja. eta diruagatik danen, Ja. perezote. Baina bueno, pues batzutan itea, eta jazta. Igual depende zenbat dirugatik. Baita. Claro, o sea... Kontrol oida, artistikoak badaka prezio bat. Bai. Completamente. Pobre izatea. Hori bera, bai. Bai, Eta total. DJ ere bazara. Bai, Ba. gero ez da gutxigo, nik uste disko auta gero, osea, oso divertigarra iruditzen zait. Eta asko indet, ze kontzertuk emateak, kriston palo mateit. Bai. Gaizki pasatzet. Bai, paniko esteniko total. Ni naiz rata de habitación total. Begira, lehenko zen esan genuen, artista den orok badakala bere barnean, attention hor txiki bat, ez da zeure kasua. Ez. Eta gero ez dakatzu lotxa iteo kakakalian. Mendian. Ja, eta diskoteka baten, total. Bai. Ez, total, eta hola, elkarrizketatan ta hola, zero. Ja. Zero palo. Nik uste, palo bat ditela, ez dakit, jendeko puru bat zuri behi daotea. Ja. Osea, Egin zia, edo loko gauzak zentriko bat, ja, jarri pentsatu, maskara bat. Merina Gris. Begira. Gente. Bai. Edo jarri beste pertsona bat, nebezu jartzen naiz ni, hor erdian. Ah, bai, horrela Eta egiten. zuk abesten Wiki, duzu wiki, atzetik. wiki. Ai, me encantaria. Eta Total. dena perfecto. Bueno, es que gustatzen zait pilo bat, lehen DJak zeukaten figura, zalan plan, gela baten sartuta hola diskotekan, etzenekila ez tanuntzeon gela hoi, Ja. eta Berjain. jazta, Ja. fantasia. Tu, eski hori DJ-ekin gertatzen da, jendak espero duela como performance bat DJ-ekin gartik, eta da como... Gutu Bai. abestia gara, bai. Eta mundu guztia jartzala DJ behi da. Igor monitoria jodio egin da. En Bai. plan altarea. Apagado automático. Bai. Baina, eta gero badakitu zer ematen didan niri otzikarak. Agertzen denean, festa bat, adibidez, ez dut esan bihar berjainen, baina dena delako toki baten, eta da en plan, gaur pintxatuko du Charlie XCX. Eta dau, Charlie XCX Bai. hor platerian, beste bi DJ-ekin, eta momentu baten, beste DJ batek hartzen dau, como mandua edo dena delakoa, eta dau Charlie XCX bere kubatikatxuekin eskuan, 150.000 pertsona bere onduan horrela telefonuakin, Bueno, kago bio. eta jarraitu behar dau, como chill de fiesta, Ja. badakitzu, eta jende oso Ja. en plan, zoologiko bat izango balitz ezala. Ja. Horrek bai emango liateke. Eta hori horrela. gertzen zaigure travestioi. Egiten dugunean ez DJ set eskala travesti... berdinean, Ez, no, ez da utxorik ere, baina egiten dena como travesti DJ set, jendea dagoela, eta den plan, Begira. a ver, DJ, es que nik musika jarriko dizuet. Bai. Ja, Dante nahi me nik, flipa ja. boiler rumbak taula ikustea, porque, osea, soziologikoki, porque dago hain masifika duta ikustezula cada zirko, eta gero kamera horse. Baby Morocco. Ja, hori bai. Bai. Osea- Baby Morocco con el sobaco al aire. Es que egia da. Es que ikusi un boiler room bat, literal, pelea física bat ikustezala, en plan, osea, Slay! super pasivamente, Oh. baino en plan, naizutela DJan ondon tokia, bineskak, eta hor, bata bestai bultzatzen, en plan, ordu erdiz. Izateko nor. Es que, Badakitzu, uste oso etorri bidea lamentable. DJ eta esan bidea, el amor de mi vida. Total. Igo nirekin, bai, jo. Hori gorrotu ez modu bat. Hori da, kontzertuetan kantatzia bezala. Musika zara, oso askar, kontzertuetan kantatziaren alde edo kontra. Abesti osua, a pleno pulmón. Es que naiz, netzako daude bi pertsona mota musika entzuteakon. Music people eta lyric people. Ni naiz zero lyric people. Nina super lyric people. Bai. Uste baietz, bai. Ni oso artista gutxi iritsi zaizkit letretatik. Vale. Bai.
Bai. Baina Edo, superlirika, bai. hasieran zen rapa bakarrik, en plan ritmikoki sartu bartzenian, letra, Vale. bestelan Vale. ikaso, Vale, eta gero vale. jo bai deskubritu dutela artista batzuk, que, osea, me muero da jazta. En plan, letren gatik, dia, ainonak, Vale. que no me aguanto. Esan bat. Bada espada... Phoebe Bridgers. Metele. Oh. Me muero. Gustatzen zaizu? Asko. Fija. La mejor. Bai, bai. La mejor. Phoebe Bridgers. Bai. El disco ese bueno que tiene... Bai. Azkenekoa zeona, Zeona, bai. Bai, egon nintzen... Divina. Nik nahazten dut nire buruan Fiona Appelekin, así que tampoco me preguntes. Bueno, Vale. no me extraña. Bada espada norbaitek ez du lertu music people, osea, Bai, musika entzuten dutena jendea eta edo letra entzuten duen jendea. Bai, hoi da. Hori da. Nire ustut gehiago letrista, edo ez dakit, Ez nau bateria dos. Ja, eski nire ez. Sare full musika Nire ez people. full musika, Total. Bai. baino gustatzen zait letrak abestea. Ni kontzertu batean isilik ez gustatzen. Isilik ez, baino jainkoak 6. egunean asmatu zuen falsetea. Esan abesti bat. Just Dance. Just dance, gonna be... No, errela ez, baino 15.000 pertsona egongo baliraten nire onduan oiukatzen, jakingo Ja. nuke kantatu gabe. Gorrotatuko zenidak Lady Gagaren kontzertu batean. No, badakit. Ai, ontzat ez da? Bera. Mi todo. Que Bai. envidia. Mi todo, Que envidia. nire Fomoa dena, pasaete. nire dena. Baina nire nintzen abesten, dantzatzen, koreografiak eta dena inkluso, Ni, Ja, baina hor ja volumena dago hain altu. Claro, no? osea... baina eta Lana mundu del guztia Rey zebilen abesten, osea, zapustu entzuten zena zidaten, dena. marikoiek. Bai. Look what the homosexuals did to me. Homosexuals fuck up things. Ez que, batzutan. Lana del Rey zen, hau da nire mikrofonua, bale? Eta Lana del Rey zegoen primaveran, bai, baina hau da nire mikrofonua, egin behar dut gestu bat. Eta mundu osoak abesten zitxun, bere abestio suak dekabo arrabot, orduan, amaieran Ja. egiten zuen, swinging in the... Eta hau zen kontzertu guztia. Ja. Ikusi uzue Justin Timberlake. Ez. Zein du. Zer egin du? Osea, dira como Justin Timberlake kritikatzen. Ze badoka abesti bat ezaguna, orain txezakit esaten zen. Beauty killer. Ez, ojalá. Ez dakiz abesti ezaguna. Mhm. Eta bere kontzertua, berazteniko turrean, ez du, hitz bakarra besten du. Seitz Da, como, hain ezaguna, berak egiten du. Oberena. Osea. Pero Lana Eta del Rey. abesti osoa, hola, jendea en plan, gero. En plan Victoria Beckham. Bai, eta gero, karo, boomerrak en plan, ez du abesten. Ba, ni Eta naiz ordaindu boomer. dut. Naiz boomer Lana del Reyrekin. Pues Ja. mira, ni naiz Little Monster. Eta Bai. niri, osea, sentitzen dute, eta hau esango dena me van a odiar. Me daría igual, zain Bai. duen euskaraz, igual emango litzaida. Berdin, ez litzaidake importatuko. Ez litzaidak importatuko, Lady Gagak playback egingo balu. Osea, Full como ez, que baloratzen bai. dut zuzenean abestea eta dena Ja. perfecto, baina ni noaz txoba ikustera. Eta badakitzun hori emango zitzaion igual, kontzertu gabe gelditu ziren 200.000 pertsonei, porque tenía la voz cogida. Ja, egia da. Egia da, hor esango zuen, ei, neskak gaur playback, bale? Eta ulertzen Ja. dut bere puntua, eta ulertzen dut zuzenean abestarena, eta nik ere guai, baina jendea ez denen en plan, Britney Spearsak ez du zuzenen, No sé, me igual. la pela. A ver, Britney Me ez da la hoy, pela, sinceramente. osea, Bueno, Britney ya ez da ezer, baina. Ja, Goian que bego. pobre. Pobrecita. Oain netzako reenkarnazio bat dago de Britney. Addison Rae. Buah, Divina. Hori da. dena. Bai, ikusi nahi dut, ez, zuzenen. Eta osea, Addison Rae da, I got nothing on but the Metele. radio. Berea da bestio, Edo eta Addison Rae. A Da, ver. Lady Gaga. Ez. Uste da la Madison Beer. Madison Beer. konfunditzen No, ditut. no, no, Es que no, Nor da? nada, nada Edo que Tate ver, McRae. A ver. A ver, neska, igo. Nor? Toma, por saco. Bueno, Bilatuko dugu konfunditzen ari norena gara. den. Daukat azkenengo take bat kontzertuetan. Ze iritzi dakazute Lorderena, bere igoera baino lehena baiten, mundu osua isildu dadien. Kunti! Memeo. Kunti! Memeo. Sí lo digo, nun dago sí lo digo. Es que ni daukat arazo bat cringeakin. Addison Rae, da. Addison Rae nació en bat de radio. Vale, pues oso ondo. Qué maravilla. Egin dizugu shaming. Hombre, Eta asko sentitzen Ni dugu. en plan Madison Beer, menuda mierda. Eta modu publikoan barkamena eskatu nahi dizut. Eta orain esan? Zertaz eginen? Lorde kriston cringea mateit, baina aldi beren gustatzen zait. Porque es las no binarias. Ja, Es que no, ez bitartasunaren oso karakteristika tronkal bat da cringea. ja, izangoa. Bai. No Eta fregar egiten zion, platos, jendia bidaltzen zuen isiltzera, porque berak kantatu nahi zuen. Eta hori ematen zait, pero feroz bigo. pues a Ja, ver, ulertu dezaket, baina. nahi super ondo iruditzen zait. Osa, perfecto. Know your place. Naz super audientzia antagonizatzearen partaidea. Barkatu. Ongi iruditzen zaite. Es que ni kontu da ez naizela joaten inoiz como kontzertu como akustiko hauetara, no? Como que Ez non okain. garrantzia da Abestia. abeslariak ongi abestia. Bai, no? beti Osea, zoaz como- drag showetara. Bai. Bai. Ja, Ordan como que ya Hombre, ikusi ginen Madonna eta hori zen full drag. horregatik. qué maravilla. Osea, Bueno, tampoco. Ez? Ba,
Ja, ostra, que Bai. ja ez da zana. Ja. Ez nago ados, baina. Ni uste duko Ni super a favor, betiako. Total. De Madonna. Eta ni uste duko litzateke joatea kontzertu hauetara eta gostatzea, baina, como que ez dut lortzen. Me encanta la música, me mueve la música. Total. Zaren melomana, alai. Bai, bastante. Bai, Bai. A ver, nei show hoi, bueno, ia naiz show olako, en plan, kriston montaje hogaten kontzertu eta jun. Esango nuke igual inoiz. Wow. Zein da fansaren kontzertuik handiena? Ez que Primavera Sound igual. Nor zen, Ez da kontzertua, baino. Goatzen naiz, azkeneko aldia junitzena, Tame Impala ikusten, eta agobia, bai, es que, bueno, me encanta, pero de repente hetero. Tame Impala, telonero macaco, ¿vale? Sin más. Bueno, gero Dua Lipa ikusi nun. Vale. Me perdonas. Dua Lipa ikusi nuen, eta horreko. Eta sinitzen, toki guzteta bidatzen en plan, burualtxa nun, en plan surikata, eta dena bidatu nun, eta esan, hostia, ez da jende kantidade agobiatu nitzen. Ez que agobiatzeko modukua bada. Eta esan, festival hontan ez bultatuko. Ya está. Ja, Gulan Alrei ikusi genuen nahiko hurbil, zegoen ginen atxateko lauetatik. Hankak gorri. Eta nik gero ikusi nituen como dron irudiak. Hoiz dantzan post-COVID, ez que ni junitzen azkeneko primavera pre-COVID. No, hau izaten aurreko Eta urtean. ja jendetza zan en plan mal. Osea, gero ez dut jakin nahi, porque Post-COVID izan zen bai. nik uste festivalak generalen, COVID eta gero nik uste dirua errekuperatzeko igual. Bai, masifikatu. Asko saltzen, baina en plan sobrevendiendo a saco, Eta nik hori eskertu nuen momentuan ez ikustea, baina gero ikusten dituen como dron irudiak, etzen nuen. Me da algo. Que esan hil jendia. Baina aterazuten jendia en blankan Kasi, milletan. ja. Le dio el pampurreo a la gente. No, que mal. Baina hori zer izan zen, Karo, zen moton sartu zan, ozeintzun. Zer? Lana del Rey. Ez. Hori etzen edo. Zer egin zuen, ez zuen ez egin? Etzan moto batekin sartu, izan zen Coachella. Coachella, bai. No, Lana del Rey zuen egin ezer kontzertuaren puntu batean lurrean etzan zen. Berandu iritsi. Le pega un montón Girl Give Us Nothing. Nahiko nazin, No? Baina eski dago biena. Ja, no, super ondo iritzu zait, Osa, niri ez balu egingo como mikrofonoen tontakeri hauta kantau egingo balu, niri energia maila esanatokian ematen zait, guztiz egokia. Lana del Rey zara. Ja, totalmente. ateratzen con un kardau divina. Inoiz baino guapagoa. Ze guapa. Ez da egona inguapa inoiz. Eta zen increíble, porque showa zen como bera geldi, eta dantzariak bere inguruan gauzak egiten. Bai, baina bera igual, tiesa eta hogei como dantzari. ispilu batzuk horrela jarri, gero kendu. Ez que beha da Virginia baten estampa bezala. Bai. Momentu behar, eta ya está. Beyoncé da como jainkoa, Bai. Lana Del Rey da como ama Virginia. Eta biharrek Total. Espiritu Santua. Espiritu Santua. Bai. Lady Gaga da Gustatzen zait. de Abrua. Bai. Bueno, ni tanto. Eta Madonna da... Madonna bai dala. Madonna da Total. biblically accurate aingeru bat. Sex. Zein da Joan Zaren kontzerturik txikiena? Txikiena. Intimoa, melomanikoa. Bi pertsona. Bai. A ver, igual pues... zeuria propioa. Bai, La seguro. reina. Osa, tokatu zait, en plan, pintxatzen egon da, de repente, ordu bat inorrez. Baina hori, Guri ere Fantasia. gertatzen un popular opinion. Niretzat, día fácil en la oficina. Total. Niretzat hori da en plan, bueno. Gainera jarri izakezu nahi duzuna. Claro, bai, Bai, total. Bai, jatzen Super a favor. Eta gainea, momentu hietan zan en plan, nik klubetan tala dauteian maioitakok eneuzkan etxen, bueno, hain ez daukatela, osea, bertsio reduzitu bat daukat, baina esaten un fantasia a praktikar, eta ya está. Bai, porque zuk bai erabiltzen dezu Claro. como teknika bat, Claro. gu gaude horrela. Gaizki trantzizionatzen da bestia, no? Pasa nada. Bai. Claro, bai. Bai, ez da galditu. Orain orain plataforma berdeak jarri duela fade in, fade out funtzio automatikoa, Bueno, gure eta DJ-zetak die, Bai. hori, gure Bai. DJ-zetak die inoiz baino Ja, hobeak. saltzeia kontroladorak inda daudenak Spotify erabiltzeko. Oh, wow. Lo que toca. Fitxatu bazue. Badaude Igual DJ-ak plataforma saldatu behar dugu. Baita. Bai, pasa gara YouTube. A ver. Ez du nora pasa gara Esan. YouTube a mp3.com. Hortara pasa gara. Oh, yes. Super a favor. Eta, bueno, bai. Esan baron, ez dugu alegazirik egingo dugu, bai. A ver. Pirateria, ya está. Zure lagunen musika erosi eta artista milionaria bali bada. Hori da. Eta aurreko asteko gonbidatuak pasatzen Telegramen nola deskargatu musika. Hori Ah, xa. Bai. Barba negra. Eta Oberena. hori. Oso Bueno, ondo. musika egiten dara maztu denbora, tarea duzu zure diska berria. Bai.
Krisálida. Bai, krisialdia. Ez konfunditu krisialdiarekin. Que fuerte. Krisálida. Nola izan da diskoaren sortze prozesua? Bastante a toda hostia. Bai. Me encanta, Oda ascensor. zure elkarrizketa musika, bai. Biladetan indako zerbait da, a tope, super a tope. Lagun batekin indet, lehenengo aldia izan da, erdibana en plan produkzio indeten proiektua, eta oso gustoa, ze naiz erre. Ja. Claro. Bai, bakarrik lan hain izan duetenen, da como vomito todo, gaina me rayo mil. Osea, beste pertsona batekin iten izan da como validazio eukitza denbora guztin, en plan, ideia ondo dago, hau bale, bueno, a ver, diskusio que bai ondia, en plan de, hau zirko bada, tani ez zirko hau mantentingo deu, o ez, eta bata beste konbentzitu, baino bakarrik indakon, claro, rayada mentalak dia, super fuertes, en plan, jendea izeirutuko zaio hau, gero zure autoestima mobidak sartzeia, pensamientos intrusivos ez dakiz zer, eta askotan pasazait, en plan, epe oso bat indeuki, basureta bota berriz hasi, osea, Qué fuerte. bai, Ja, ni hori no komulgo. Osea, jende artista mordo bat ezagutzen dut horrelako tendentzia kritikoa daukona. Bai, bere nik pixka lanarekin paisite kritiko. naiz. Ez dozu uste dela hobe, adibidez, nor da artista bat? Ez dakit, baina uste dut beste metodoa dela bota guztia, Ja. eta zerbait sartuko da, badakizu pinball makina bat bezala. Ja, baina horrek ere sortzen du... Como que igual botatzen baduzu dena. Eskombro mordo bat. Eskombro mordo bat. Sortzen a ber, edo- eta alare edo nik uste, jendeak- eskombroa badaukatela, osea, Baina guztiok, nik ere eta dizka bakarra daukat, zoke bakarra. ja, Baina zara ditut. Como que hori sortzen baduzu, eta dena botatzen baduzu, egongo da jendeak igual usten zaio gauza bat, eta espero du beti egitea gauza hori eta ez duzu egiten, edo jendea Ja. usten zaio hartu zenuen bideo hau, baina gero ez duzu bideo hori jarraitu eta no seke, como que jendea da oso astuna ere. bueno, nahi me la pela, Ja. osea, pilo bat gainea. Eta nik uste DJ zea badala, formazioa dala hau, en plan, bakizu jendea tortzaizula, en plan, pintxatu ezak Bai, zer, Jarri pintxatu ezak- Quevedo. Paso. Hori ematen Paso. zait, super indekoroso. Total. Gaizki iruditzen zait. Porque ni banaiz, ni, Total. eta nau peluka batekin pintxatzen plataforma berdean, pues ondion, nau hemen paiasolanak egiteko, eta ondion tal, baina pertsona bat, DJ dana profesionalki. Osea, ni ez noia, jendeak ni ez ez noia dauka jatetxe batera eta eskatzen dut nahi dodan flatera. Ja. Ikuste dut kartan Total, dauena, total, que es lo que total. tú... Ni ez noia tagliatelara, oi, hazme una sopa de ajo. Bakizu ez da gertau behar. Bai, bueno, a ver, es que beti dago, pues ideik ez daukan jendea, sin Ja. más. Eta Me la telefonoak suda, en alza. Etzai pasa asko behintzat. Vale. Ignoro total. Osea, bizina izola? Guri duela gutxi eskatu ziguten Quevedoren abesti bat, eta jarri dezakezu Quevedo, eta Belleza. eman sostan kristoneko gozamena bat esatea, ez! Karo, putada da, plataforma berdeakin pintxatzuela, orduan badakite bilatza daukazuela bestia. Ez dakite Baina zer. esaten diegu ez dugula internetik. Ez dakite Nik zer. eskusa beti USB-en daukatena da. Sorry. Guizaten dugu eskiz dugu internetik. Ja, Edo ya está. Bai. perfecto. En Ez plan, dakite, ez ez dute daukat. pantalla ikusten momentu baten ere. Edo ez dugu ez Ya está. ez zuzenean, en plan, ez cariño. Bai. Hori ez. Total. No! Edo ya está. Next. Total. Eta ikusten norbait egiten, askotan ju naiz en plan, aizu barkatu. Hau ez daiten, Ja. Osea, Ja, DJ ba, paken utzi, tio. ja. Kantzau behar zaizu besua, eta ez da Edo zertarako utzi aldea. pakean, en plan, lanean dabil. Literal. Ez dakit konturatzen zaren lanean dabilela Bai, pertsona hori. bai, en bai. plan, Utzi pakean. Total, alde hemendik utzi DJak bakean. Igor zen denbora goiaz? Krisálida. Perfecto. Perfecto. Krisálida. Zein da zure abesti gogokoena? Ba, guantxe Baduzu bat? bertan Angeles, lehenengoa. Bai, porque janitzen emo perdida. Vale. Zein da openingan sortu duguna? Ezurrak. Ah, bale. Banekian, Bai. baina igual zuk ezin jungo goratzen. Bai. Angeles. Orduan, hori da bai. mundu guztiak entzun beharko lukena. Bueno, ez dakit. Bakoitzan nahi osea, Angeles? oso bariatua da. Ja, Te quiero decir. ja. Ez Vale, dijo vale. hortik, ni gustu. Vale, Bueno, vale. no sé. Paso. Ez naiz katolika zin egiten du. Por favor. Es que nago un poco hasta el coño, coinciditula honei dena Rosaliakin, eta, osea, gaztean nahi bezin nuen entrevista, erdia Rosalia buruz hitz egiten da. Chica, No. he venido a hablar de mi libro. Hori da. Literal, O sea, bai. paso. Eta gero hemen la caca y la Bjork y la otra. Me parece perfecto. Vale. Angeles da, pixkat, negarrez idatzi nolako en plan botak aiten. A toda Obiena, hostia idatzi nun. obiena. Eta inoiz ez detoin. Wow. Orduan fantasia. Pertsonalen airutu zaitelako. Beste guztik, pues, oso kanta honak daude baita. Tetas. Me encantan. Tetas me flipa. full Sara tetas. Bai, Zozaiakin eske- egin duzera abesti bat. Bai. Es que jarri naiz mística, jarri naiz divertida. Es que hay de todo, orduan. Oberena. Bai, oso ondo. Nire baizuki me encanta. Ze, Igo zenuen como promo argazki bat. vale. Con un make-up increíble. Bueno, Bo. aurreko pitxatu nun, un poco yo sigua, no? Bo.
Que me encanta, Gay pop. Me encanta. Pues diri me encantó. Karma Savage. Me encantó. Ja, bai, oso guai dago. Laura Leixark, la mejor. Yo sigo. Bai, oso guai. En Instagramen. Yo sí, a ver, ¿qué hace? Ja, oso guai. bai. En fin. Nik galdera bat daukat. Galdetu galdera. Igual gorrotatzen duzu galdera baino. Titototin. Edizio fisikoa egongo da. Ojalá. Tia, nik nahi dut. Ja. Jo, inoiz itzai pasa, en plan, jende galdetzeik tela, aber badagon, eta bastante jende galdetzen nahi zait. Zegatik, itzultzen ari da nostalgia. Eso que no te gusta. Eso que no me gusta, baina que cuando me conviene, sí me interesa. Zeu zentzait berriz egotea diskoak eta viniloak ez, iruditzen zait, tio, oso garestiak dira. Zuk CD? Ni naiz txika CD. Una chica CD. Una chica CD. Bai, ni CD. Es que ni musika gehiena kotxen entzutet, orduan CD me gusta. Nire ere. Nik eramaten dut, nik daukat, la peor, Lady Garen diskografia CD-an kotxean. Erosin nahi dut, como ongira mateko, mitiko 2000ero, denak sartzeko. Bai, eta zure CD-ekin goituzu? Nik? Bai, oza, mitiko grabatu ordenagaiun. Nik baditu. Tu, ez daukat nire kolekzioan? Bai. Nik daukat 2000 eta 2009an, The Famous teratera zenean, nik egin nuen nire etxean, diska bat, te lo juro, emulen, eta horrein daukat como eroskiko CD-a grabatuta Lady Garen abestiekin. Maravilla. Eta sartzen nuen como txillin Lady Gaga egin zuen como kolaborazio bat, beste artista batzuekin, no sekitzen. Que guai. Eta horrein daukat, eta portaetara nik diseinatu nuen Warden. Bai, jode, que fuerte. Eta horrein daukat, superfavor. Ez da ongo, fizikoa, oaingoz, ez dakit, pues ojalá de repente mundu guztiak entzutea, kontzertu pilo bat ematea, diruaitea, eta es que no hay dinero, amiga, ojalá. Es que mierda da, Bai. Hemen eguztute dirua, deitu pantaian agartzen den telefonora, igor sartu telefonoa. Eta gero igual hasi gara. Bauzu zerbait salgai, como jendeak dirua emateko. Es que, zero merch, zero... Ba, egin un... Dauka superapego gutxi gauza materialekin. Nik ebai merch gutxi erostet, osea, kostaite zait. Bai, ez dakit. Ni lagunei dena. Bai, lagunei bai. Baina, en plan kontzertu batea junda, ez dakizima gauza erosiko ditut, no me da. Baina, osea, generalen, hau landuin behaete, osea, kostaite zait, como... Mertxa erostea? Ez da mertxa, baina, en plan, gauza fisikokin, gauza materialekin, como apego aukitzea. Igual da, pobreziaren sintoma bat. Posible da. Esan idez, porque niri askotan gertatu zait, rollo, en plan, ez dut erosteko pulsiorik, ez dut como nahi, jendiak kolekzionatzen ditu como gauza txulo honik, eta nik, nahi zero kolekzionista. Bos sentimo, da, que claro. Bihar dut erostia gure dituen gauzak. Ez dakit. Baina... Ez nizun nahi egin class shaming. No, zero, totalmente, puede ser, bai. Ez dakit, orduan ere gauzakin, pues berreina pentsat, en plan, nik nola ez daukaten pretensio, en plan beste batzun gauzak erosteko, nire azte hostiengo, literal. Digitalen entzutet, bertxeko kamisetak askotan txarrak dira, sinceramente, eta orduan, a ver, noiz baiten zerbait atatze bat, en plan oso guapo, eta nahi dut. Baina Billie Eilish bezala, esan zuela, yo no me he comprado un CD en mi vida. Hori oso kunti, ematen zait, en plan, hori bai uste dut la mentalidad berriago bat. Ba, nire ustein zezkit diskoak. Bai, una karkamada. Baina, ni vinilo ekerz ditut, ez que nik benetan etxean jartzen ditut CD-ak. Bai. Gustatzen zai. Eta vinilo du, bai, jartzen duzu. Vinilo, pero cuando me quede la interesante. Jartzen dut Harley Quinn. Ez que ninas interesantia na munduan, duan nire ez vinilista, biba. Nik entzuten duan disko arraroena da Harley Quinn. Egingo dugu jolasa, bale? Bai, ez? Zerbait gehiago ez dauden eguzu diskoaren inguruan. Bai, zerbait saldu nahi duzu, daukatzu dataren bat, edo... Guaingo zez, zuzenekoa prestatzen nahi naiz. Bastante aldatukoa zuzenekoa, bai. Lehen iteron como pinchada hibrido bat, en plan pinchada ahotsa zuzenen, ez zer. Guaingo ziz aldatu behau, porque diskontan, en plan, kantau biba. Ja, bez. Gure entzulegoaren artean badago kultura zinegotzinen bat, edo lokal baten jaberen bat, edo... A ber, atako dugu, baina prestatu inbeaet, bai. Eta, pues formatu aldatu inbeaet, orduan pixkat plantatzen nahi naiz nola egin daola. Eta Luka, eta hori pentsatu duzu. Lukak bauzkat. Bai, hoi superargi daukat. Jo sigua. Da nire parte gogoko. Jo sigua total. Jo sigua. Como baston batekin, en plan... Nahiet pixkat eszenografia, pentsatzen nahi naiz. Antzerkin da bilen lagun batekin bai komentatu etela, en plan, nahiet elementu xume bat, Osa, tontakiri bat, baina eske toki askotan, pantaiakin jun naiz askotan, visualakin ditut taola, me encanta, baina askotan pantaia mierda batzu dira. Areto askotan, o proiektore superkutre bat. Eta ezin dut hortan dependitu, orduan, eszenografia minimo bat, en plan zerbait, tontakiri bat, en plan, que quede txuli, ventiladorean me flipa,
tu mejor compra. Guk badugu esteka oso ona. Zezken aitzat ventiladorak egiten digu show erdia. Totalmente. Nire kasuan Da osoa. show erdia. Bai. Ni jartzen nahi Oso klabe da, como Lady Gagismo, no sé qué, baina ventiladore batekin, showa egin Horreko dago. nasi nintzen pentsatzen en plantela bat, azpitik ventiladore bat, ezakit. Bo, dena. Hortan nabil, ezakit. Ventiladore bat da dena, eta ez da bat ere garestia, ventiladore on bat, como holtzarako. total. Ongi dago. Pues beira. Badenak entzutera krisalida. Denak entzutera 2008ko krisia, alairen adun. Krisalida, alai, plataforma guztietan, eta laster, oholtzetan, Euskal Herriko oholtzetan ikusgarri. Etaren, guazen gure jolasarekin. A ver, qué miedo. Zuko keratuko duzu txartel bat, ingoizkizu. Nizango naiz tontísima, Sí? Bueno, pues dena Baina, bezala. eske nik ekarri nuen jolas hau ustetan jendeak ez zuela bakar bat ere asmatuko. Eta basaritzatea Ez dut asmatzen. asmatuko. Eta, ezi baina euskau boiek asmatu zituen guztiak. Guztiak. Super fuerte irutzen Gero zait. Pau Goien etorri zena. Eta faiatu zituen Eta guztiak. zituen guztiak. A ver. Aukeratu bat nahi duzuna. Denak Hemen. igual dira. Bai. Primeran, Zinetik ikusi. Begira gehiago. bagoazen Ja, jolasarekin. sabemos, ja. Denak asmatzen badituzu, sari bat dago. Denak Vale. gaizki egiten badituzu ere, Kolleja bat emango kolleja dizut. bat. Bai. Dena perfecto. Koieja, Goazen galderekin. Osea, 3, Alai. 2, 1. Zein mendi igotzen dute karlista porrokatuek urtero? Jurramendi, Aketegi, Toloño. bueno, por la fantasía furramendi, mes. Zuzena da! Broma, qué fuerte. Urrengoa, historiari dagokionez zertan dira berdinak Gipuzkoako Irun, Nafarroako Iruña eta Arabako Iruña hiriak. Araban dago Iruña bat? Antza. Ez nekien hori arte. Wow. Ikasten ari gara flaukulturan. 1936ko gerran erre zituztela, B. Erromatarren garaiak hiri garrantzitsuak izan zirela, edo D. Erdi Aroan sortu zituztela. B. Zuzena da ere! Ai, la virgen, que no tenemos... Bixeitik. Non dago Julian Gaiarreren museo etxea, Erronkarin, Izaban edo Garden. Ni idea. Garde. Ez da zuzena, Erronkarin zegoen. Zer egin du babak eltzetik atera dituenak? Boa. Lan zailena, lan errezena, bazkari goxoa. Boa. Voy a quedar tontísima. Nigo ez nekien. Ah. Bai. Zuzena da, Ai. lan zailena. Horixe da. Enekian. Zer ematen Zer ematen dute sari miarritzeko zinemaldian? Eguzki bat, makilla bat edo luma bat, gora luma. Ni idea, Luma. baina guazen luma esatea. Ba ez, eguzki bat, ojalá luma. Ahora salita. Zein jokotan irabazi duten 1989an, bederatzigarren munduko txapelketa Castaños eta Elizalde pilotariek. Zenbaki asko. Oh my god, what the Zenbaki fuck asko. is that? Eskuz binakako txapelketan, palan edo zesta puntan. Buah, ni idea. Izenak zeintzian? Castaños eta Elizalde. B, ez dakit. Palan, zesta puntan irabazi zuten. Idea galtzearen musika. Bai, eskerrik asko etortzea. Oye, Ja. hiru ongi. Hiru dolau ongi, Bueno, en un espero, Oso ongi, Para- oso ongi, Bastante oso ongi. balantzazio bat, igual raspa dezu bostekoa. Ui. Furralandia izan Maravilla. da dena. Ja. Ena Furralandia! Fantasia. Bai. Lo más. Eta nahi ja, bukatzeko zu gehiago ezagutu nahi zaitugulako, Vale. ez dugu flop kulturako testa. Qué fuerte. Ja bez, heldu da. Itxaroten ari Qué mal. Bagoazen honekin eta honekin, Zunik pentsatuta, ba, ateratzen Eduki izan dezu denbora, bihotzera Ja. lo que te venga las tetas, no? Osea, etortzen zaizuna, esan, eta dena perfecto. Vale. Promo, tetas, plataforma guztietan. La de las tetas, me encanta. Krisalida, ez. Venga. Esan? Erreferente bat. Madonna esango dugu. Vale, Ai, yes. Pop esan, Ze? esan. Nahi nuen sartu Madonna eta ez egin dut tontakari bat. Bai. Okazu Madonna? Maravilla. Boa, temazo hau. Oso ondo. I'm Bai, sorry. Hau bai daukat. No, Lo ez dira- siento. Literal. Eta gero bai daukat Madonnaren abestiriko berena. Yo también. Venga, guazen. Venga, pop kulturako momentu bat. Solange J-Siri jotzen, Oh, meteko ascensoren. Ona, Me guai. encanta. Momentazo. Pelikula bat. A ver, esangoek
Chicas malas urtean behin gutxinez ikustetelako. Yes. Me encanta. Netzako komedia pelikula obena. Yes. Bai. Ikusi behar da. Jendeak defendatzen du asko, dos rubias de pelo en pecho, which, Que también, ok, oso ona da, baina horitzen como versio heterosexual bat. Zerena. Posible, a ver, es da que como- gizon batzuk intzuten. Eta heterosexuale gustatzen zaie. Hombre, baina badugu Eta konotazio- horrek niri como que me la baja. No, ni Da chicas como, malas. ay, ez da zuentzat, tío. No. Tina Fey, Es a que- muerte. Bai. Métele. Disko bat. Disko bat. Christian Bai. Hortaz aparte, eusexua adibidez, aurten sartu edik purtzulotik. Te pega Rusexua. todo, encanta. te pega todo. Bai, me encanta. Telesail bat. Beira, urtean behin baita ikustet, Sexo Nueva York. Vale. Gutxinez urtean behin ikustet, Hostia, soy pues. esa pesada. Se moduz Wow. just like that. Che Díaz. A ver, ikusin dut, Métele. muy a gusto, como una cerda en un Métele, lodazal, bai, woman. sinceramente. Kosta hitzet ikustea, baina bueno, a ver, baina bestela, top 3 telesail bat, netzako da The White Lotus, me flipa. Ez daukat erantzunik. Eta bain topiru. Bueno, es que cine, tele... Vale. Venga, Bai. cine. Gorrotatzen duzu norbait. A ver, Te digo. pertsona konkretuk, Bai. ez zaizkit okurritzen, baina pertsona motak, Vale. adibidez, bea, justo Euskau boiekin itziten nintzen... Justo euskau boi gorrotat. Ez. Baina beak test ontatik bakarrik esan ziten, galdetuko izu ez zein gorrotatzezun. Ez zait pertsona konkretu bat okurritzen, baina kontatu ziten nola ontzineten hitz egiten, berriz ikastolan senditzen asuntoa inguruz, en plan festa batea jontzinetela, eta ez gize, eta bueno, hori un poco pedo, eta jarri nintzen a tope, como asarritza egiten, eta esan, eske tio, eskolan bere pika izan zuen jendeakin, Yes. ezin dut. Ja, total. Eta nao super kontra del concepto pik, Ja. Baina Osea, badakizu zein den pereza. orden alde ona? Que ez dituzu aguanto behar, porque ya pasatu dute beren pika. Total, ja, baina naiz pixka, ni nao hain nere epoka pixka vengatibo ontan. Vale. Me gusta. En plan, venganza de, oi pasatako guztia da. Ja, bez. Duela gutxi, hau espero dut ez izatea egin zendiari ba, baina eske jarraia zuen bandeja. Duela gutxi egin zuten arrasaten kintada. Eta zantziaten, Paso, nahi dezu nik hurrengo etorri urten kintada daukat. da, eta nik antes me saco los ojos con una cuchara. Ja. Zetarako faminas ikusten a todas Ja, esas ja. en pena. No, paso. En plan, ez Nien da- itzan jun, 25 urtekoa, urrengo urten 30 ditut, ingoa berriz, enez jungo. Eta hemendik musu bat nire arrasateko lagunei, igual das 3. Norekin ingo zenuke kolaborazio bat? En plan, ametxetakoa, Bai. oantxe bertan adizonra, Me flipa, me Vale. flipa. Metele. Ezer ez gainean, baina irratia. Norekin ez zenuke ingo kolaboraziorik. Ez que jende asko, Esan bat? A ver, edozein grupo super hetero, Esan bat? pues la chama okurritzen zaita. Paso. Fair enough. La Es que chancla. cero mi movida. Metele. Bai. Norekin ingo zenuke borroka la velada del año? La chamarekin. Buah, ingo nu- Atuli le ganas. ¿Atuli le gano? Bai. Bai. Eh. A ver, pero es que Ja. cero bife, Ba, Ba, no, oie, hau no. da dena, Ez ditut ezautzen gaina ondo. Bai, Baina, hau que da gero dena, seguro zen majísimas eta dena deportibitateakin. perfecto, baina, pues ya Tuli está. oso maja da, jolasten dugu Bai. kartoi magikoetan bat. Baina, Ja. ez da nire tekikara ere. Es que total, a ver, en plan el rollo musical paso. Mm. Behaien es que asko dia. No, Ja. no, me Esan matan. beste bat. Esan. Ai, ez dakit. Esan. Eusko Pau Printzes. Goyen. Eusko Princes. Buah, es que Eusko pentsatzen Princes. egiten en plan pixka, claro, ni handia naiz, oza, en plan altua naiz, handia naiz. Ordun, es que ez ditut gizonak esan nahi, porque me revientan, eta emakume asko les reviento, gehien nahi. Ja. Ez gitarra. Ez bitarra izan Ez behau. gitarra por tu parte, bai. Bai. Bueno, pues nada, ez dau borrokarik. Eusko Princes guai. Bai, baina igual me gana, Ja, es que Eusko Princes igual gana, Bueno, Princes tiene ja, calle. ez dakit asko entrenatzeu, no ez, nik Ja. bastante kirolaitet, igual, no sé, Buah. bastante parekatuta, Oye, baina igual le ganas, ya está. Airabazti bar da ere, osea, esan nahi dut. Ai. Egin behar dugu, ja egin dugu galdera bain beste, que hasi behar gara beladak egiten. Vale, venga. Buah, izango zen, maravilloso. Norbait ditxu 30.000 euro edo hortikan finantziatzeko proiektu hau, mesedez, bidali mezu bat, telefono. Eta denai entrenadorea jarri eta movida bederatzi hauek. bat, zortzi bederatzi. Zeukatun prestatuta desde la última. Vale. Venga, azkeneko galdera, ze reality irabaziko zenuke? La voz. A ver, es que ni gusta ez dezkit premio gabeko realitik. Anda, vale. hombre, anda, la casa de los gemelos. Buah, que asco, no? Sí. Ez baino Real Housewives zauda. Oja, hombre, osea, es que ongoing. ojalá. Vale. Bai. Baina hor badaude irabazleak.
Bai. Follower gehien ditxuna. Bueno. Ya. Te quisier. Bueno, la que monta el circo en plan reunionen. Ba, esan dut. El rollo reunión. Olako zerbait, bai. Vale, me gusta. Vale. Ba, izan da dena, Lai. Maravilla. Tortzagatik, gustera gontzara. Bai, oso. Poste naiz, badenak entzutera Krisalida plataforma guztietan, eta mi esker horregotegatik, eta datorren astean gehiago musutxo bat. Solo lo entiendo mejor.